Batzutan, gauza bat aukeratzeak ekartzen du nola biziko zaren. Non egingo duzu lan, bueno, hori ezin izaten da beti aukeratu. Non biziko zaren, norekin partekatuko duzun bizitza, ez gara ohartzen beti zenbait erabakik duten garrantziaz. Naiz eta oraindik ongi nagoen, eta gauza asko bizi behar ditudan, bada orain erabaki nahiko nukeen zerbait. Horregatik, osasunetxean izan naiz eta aurretiazko borondateen agiri bat egin dut. Bizitzaren amaieran, benetan, jaso nahi dudan osasun arretari buruz, erabakitzen lagundu didate bertan. Idatzi eta sinatu ondoren, aurretiazko borondateen agirian erregistroan eta nire historia klinikoan sartu dute. Javier, semea nire ordezkari izan zen, eta horregatik kopia badauka. Bada inor, bera baino berik? Erabaki handia izan da. Oso erabilgarria izango da niretzat, familiarentzat eta ingurukoentzat, eta bai, etorkizunean arreta emango didan osasun taldearentzat ere. Izan ere, bizitzako erabaki garrantzitsu horietarako... Nik aukeratzea erabakitzen dut. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.